beldur ez beteta, munizio ikabe gelditu naizeta. Agintariok, Zumarrako bizilagunak, Piedad kaleko bizilagunak, guztioi, eguerdi hon. Gaur, bertaratu gara, bertan eta legeatiko obra enberratikoenetariko baten aurkezpen edo inaugurazio ekitaldia burutzera. Askok, ez dute ja, ez die ja akordatzen, Piedad kalea nola zegoen. Eta bertan izandako bermoldaketaren izpide degun Piedad kale herri hau. Bertako bizilagunak gehien bat eta zumarratar guztiok dute bertatik pasatu eta kaleaz gozatzeko eta disfrutatzeko aukera. Eta bertan, esan beharra dago, 2009ko ekimenaz aparte, legealdiko esan duten bezala, legealdiko proiektu garrantzitsu bat izan dela. Bertan, bi fase izan zituen. Lehena, Piedad kalean, bertan, bermoldak eta zahar berritzea. Eta bigarrena, Piedad plazoletan, Iburreta, Iruki, inguru hortako, bermoldak eta estatuko planet eritzonaren aportazioarekin. Eta bertan lortu dugu zahar berritze honen ondorioz, bertan dugu kale esanguratsu hau. Bertan hainbat ekimen egin izan dira. Bertako karrikak edo kaleak lau metro terdikin zabaldu izan dira eta bertako espaloiak ebai minimo 2 metro izan dira Piedad kaleko numero zenbaki inparetan. Eta bertan garen momentortan 2 metro eta 8 metroko zabalera bitartzen daukagu. Zahar berritze honetan ikutu ez dena eta zahar berritu egin izan den gauza bakarra Agirrerengoa tarrek, bertako familikoek 1872an Zumarrako herriari emandako itxurria izan da. Esfortzu importantea udaletxeak egin izan duena, baino eta gure nahia hala izan da, prioridadea lehendabiziko gauza izan da. Eta bertako zaharberritze hau izan da prioridadea eta bertan udalak ez ditu eskatimatu inungo intentziorik. Hemos conseguido también con este proyecto dar accesibilidad a la comunidad de propietarios de Piedad 14, una cosa que en este caso también en su día solamente era accesible por escaleras. Y todo lo que ha dicho Miquel en respecto a estos árboles y tal, que ahora son pequeños y tal, están desaliñados, que os hagan frondosos, que nos cobijen, eta lagundu gaitzatela ezta. Eta behar dugun nian, babestu gaitzala, hori eskatuko diogu. Eta hau, erdigune edar bat izan dakigula bat abestearen zat, eta gure harremanetarako. Por Jesucristo, nuestro Señor, bedinka ditzala kale hauek eta kale hau, eta hemen dauden guztiok bizi geranok eta ibiliko geran. Bueno,